Kaixo, Unai! Kaixo, zer moduz? Ondo eta zu? Ondo, Samarko. Jo, mila esker etortzea benetan. Plazer bat, honea etortzea. Unai altzakoa. Bai? Donostiako, bueno, altzakoa. Bai, altzakoa, bai. Txikitatik sartu ziguten altzaren herritasunara zainetan eta Donostikoa garela esatia, Eta oso no iruditzen zaite altzakoa zela esatea. Bai, ez dut bate lotxik. Gazte hasi zinen behutxotan, Bueno, hasi ginen lagun talde bat altzako kulturetxean nola Gazteluen izeneko bertso eskola bat sortu gendun, daula urtebete pare bat urte utzi genion, baina okeraz banago 19 urtekin lehen aldiz egin nuen lehen plaza altzako festetan, Santa Isabeletan. Jose Lizaso eta Jon Azpila dituela aurrean. Mire laguk. Bai, izan errespetua. Eta bertan egin ditun 3 urte jarraien altzan, eta gero hortik aurrera, norbaitek atea ireki ziren Euskal Herrian barrena ibiltzeko, eta hortan ibilde naiz. Nolako gogoratzen dituzu hasiera haiek? Ez da akordu berezirik. Nik uste goguekin, nervioekin, beldurrakin, azkenen mikrofono bat ematen dizute, dituzu hor zure idoloak izan diren jendea kantuan, eta nik uste beldur puntua banekala, gero ere altzatik atera nintzanean, Euskal Herriko beste plazetan ibili nintzanean, igual oraintxe bertan esan ningo nizkizuken ere lehenengo saio potentetzat konsideratzen da, lugaritzen egin nuela. Esago nizkizuke bertan jarri nituen 12 gaiak bata bestearen segidan. Baina pasadira 20 urte, badakit Maialen Andoni Amets eta Mendilutze zirela, eta badakit, ia esago nizkizuke zegarri nituen. Horatzen dut, egun hortaren nula lorik hartu, parranda defenditzen beste lagun batekin, eta nervioak eta ze adrenalina horrekin, uste burun ditu dela hondikan orduan jarriko gai denak. Eta gailan segidan, Bai, batu bintzak, bai. Geroga gai jartzaile bezala argitu zea, aurkezle bezala, nola pasatzen da bat bertsoa botatzetik gai jartzaile izatea pasatzea. Nik uste nien naizela bertsoak botatzetik gai jartzaile izatea pasa. Nik uste lehenengo pausua, nahiz eta bertso eskola batean egon eta bertsoaren inguruan maiten bindu eta bertso zale egin, nik uste lehenago jarri dudala nik gai bat, bertso bat kantatu baino publikoan. Kantatu ditut bertsoak publikoan, bapatean igual lez, bapatean ere bai, kantatu ditut omenaldiak edo haunartzeak eta batailuak eta ezkontzak eta lako lekutan, baina bapateko jardunean bai jardun izan naizela, baina eroso eta gustora eta ni, usteet, gai jartzaile bezala. Zetan kokatzen zinen gaiak jartzeko garaiak? Egunerokoa. Azkenen da, goatzen eta Andonik behin esaten zulaz, alertan egotea denbora guztian, eta egia da igual azken aldian oso gutxi nabil, asko nebien garaian zen edozein lekutara begiratuta gai bat ikusten nuen, eta edozein lekutara jarri kuadernoa aurrean eta hori, eta edozein bazterretara begiratu eta gaia sortzen dituen, ez? Eta hori, egunerokoa, txikat hortan nuen hartu izan naiz. Eta zer hemen dizu bertsoak? Bat, hemen egoteko aukera. Nintzak. Eta, Euskal Herria ezagutzeko aukera bat, norbera mundu hau ezagutzeko aukera bat, norbera ezagutzeko aukera bat ere, eta gero zalantzari gabe aispide asko, eta ezagun asko eta lagun asko, eman dizitu bertsoak. Unaiak nola sentitzen zen horitzara igotzeko garaian gehienez
gai jartzaile edo aurkezle bezala. Nervioak ezkutatzen, nik uste hasiera batean oso lotxagabe, orain pentsatzen balin bat zer egin nuen orain dela 15-20 urteko plazetan, orain ez nuke egingo. Hori denok. Hori denok, normala da, eta bueno, ez naiz lotxatzen, eta garai hartako nire kontzientziak hori egitea behartzen gore egitea eramaten ninduen. Baina, bueno, rekuerdo politia dazkat. Holtzakoak eta batipat saiotara joatea bat, igual saiotara bersoari batekin kotxea konpartitu eta bidean jun, eta gero hango saio aurreko kafea eta saio osteko zuritoa, eta bueno, azkenen ez da bakarrik holtzara ezik guzti hori, eta gero saioa bukatu eta bueno, valorazioa ez da azkenen bakoitzak bere lana ahalik eta ondoen egiten du, eta basotan jasutazu feedback on bat, eta egia da, bueno, nik batzuekin lortuetela konfiantza hori, eta igual saio ostean ez genuen hitz egiten askori, mina hurrengo gunean korreo elektroniko batzuk uten ziren, eta saioaren valorazioa hotzetik egiten genuen, eta nik asko ikasi dut hortik. Nola antolatzen zenun saioak zerretukeko gai jartzaile eta aurkezlea gehiago jakinda nola jongo den behar dezuen saio gai. Bueno, herri bakoitzak eta saio bakoitzak modu batera eskatzen du antolakuntza orduan, eta askotan, bueno, gaiak sortzeko ere bilatzen dituzu bide desberdinak, leku ezaguna balin badakazu askoz errazagoa da, gaur egunean internetekin gertatu izan zaizkit kuriosidadeak, igual internetetik herri bateko informazioa bilatu, informazio hori gai bihurtu eta herrikoak ere ez jakitia beraien herriko berri, ez? Eta nondik ateaz hori, zuen herriaren informazioa da. Ez genekin, azkenen gaur egunean badago ez, horre tendentzi moduko bat herrikoak izatea herrian parte hartu bat dutela hori gertutasuna izateko, baina egia da gaur egun gertutasuna sareak eman dezakela ere bai, eta herriko informazio asko lortu daitekela sarekin bitartez. Baina hori da politena bertsoak duena. Bai, hori ere bai du politeri bertsoak, bai. Zer jaso duzu bertsotatuk? Esan duzu lagunak, egizkideak. Esperientzi pilo bat, gauzak jasotzeko modu ezberdinak, azkenen, bueno, ikuskizun bat egiten ari zara, espektakulo bat egiten ari zara, ahalegintzen zara publikoari eta bertsoari zure onena eskaintzen, eta batzutan ez duzu asmatzen, eta asmatzen dezunean, jasotzen duzun hori nola digeritu, eta hori oso interesantea da eguneroko bizitzarako ere. Bueno, un poco bueno. Zeu bertsolaria izango bazina eta aurkezlea izan da gai jartzailea, zer ez zenuke egingo bertsolariaren lekuan? Nik egin dut usteet gai jartzaile bezala bertsolariak nahi ez dituzten gauzak, eta horietaz bai damutzen naizela, eta azkenen ustezko espektakulo baten bila jutearren, egin arazten dituzu bertsolariei, egin behar ez diren gauzak, eta konturatzen zera egin eta gero, gauza guztiak bezalaxe, baina ez nuke jaso nahi izango bertsolari izango banitz gai jartzaile baten gandik, gustora sentiaraziko ez nauen inolako gairik. Estutu nazatela, bilatu nazatela esan nahi duten zerbait hori, baina ez nazatela jarri, gustora ez du esan nahi komodo, baina gustora sentitu nadin jarriko nauten horrekin. Egizaizko zapaldu dituzu, publikoak eragina izango du bete saio batean, eta egitek ere aldaketa bat nabarituko duzu ez.
Eta sorpresa asko. Bai. Sorpresa asko, azkenen, bueno, herri batera juten zarenean, zure memorian edo dazkazu, bueno, uste batzuk herri horrekikoak, eta igual bertara iritsi, eta zeharo kontrakoa da, zeharo beste mundua da, bueno, azkenen aurre iritziak dakaten gauza txarra hori da, pentsatzen duzunean zoazela ez dakit nora, eta bertan egongo da, ez dago, eta igual, bertan ez dago eta egongo da, eta igual zoaz herri batera eta uste duzu ez dela inor egongo eta alako baten urteko saiorik onena ateratzen zaizu bertako publikoarekin. Orduan, herri denak dira ezberdinak, onena da, albalin bada, alik eta informazio gehien euki bertara, alik eta aurre iritzi gutxiagoekin jun bertara, eta asko zera sebeteago ateratzen zara hondik. Jartzaileak edo aurkezleak edo biak pisu handia ere zuen hortza gainean. Bitu, nigo batzen naiz hitzaldiren bat eman izan dutela, eta nik uste adibide honekin ondo esplikatuko izutela. Netzako gai jartzailea da, sukaldariari merkatutik produktuak ekartzen dizkion persona hori. Bai, orduan, nik holtzan euki izazket, Eneko Atxa, Martin Berasategi, Arzak eta guzti hauek, baino ni merkatura jun behar balin badet haiei produktuak ekartzen balin badiet orain dela 2 egun kadukatutako jogur bat, kostata egingo dute zerbait ona, zeren oso onak dira eta magia egiteko kapazak dira kasik ezerrekin, baino ekarriko balin badiet produktu bat, momentukoa, freskoa, interesgarria dana, eta gorazkenen sukaldari horiek bertan dagoen publikoari jaten eman behar dio. Nik askotan esatez, imaginatu ni joala herri batera, eta konturatzen naiz herri hortan denak veganoak direla. Orduan ezin dut eraman, sagardotegiko txuleta bat. Orduan pixkat, guzti hori kontutan eukin behar duzu, eta orduan nik uste hori dela, askotan jendeak esaten du, gaia jartzea oso horrexea da, eta nik deni izatiet, zu kapaz izan da zineke zure herriko festetako herri bazkarirako produktu guztiak erosten. Jakingo zenuke zenbat letxuga erosi behar dien 200 personantzako bazkari baten. Zer dira, 200 letxuga? 100. Zenbat xerra, zenbat xolomo, zenbatetan jandegu herri bazkarietan eta esatezu, bentsat tripa bete dago, baina asetu gustora geratu askotan ez. Azken, militantzia gati, jaten dezu eta ondo ez, baina azken hori da nik uste bereizten gaituena ez, baina hori da garrantzitsua. Oben dela, pare batzuk uian izan zen, hilabete bat azagoan gaude, saulin egon nintzen, betxan saia batez, eta zeuden lau betxolari Aitomin Luze, Antonia Baina, Milena Muriza, eta Unai Ituriaga, eta gai jartzaile joa ziaga emerita. Eta fijatu nintzen, gai jartzaileak zelako figura mantendu behar dezuen serioa, betxolariak ere bai, baina zelako agruga dezuen hortza gainean, ez? Lehen jarretako adibide berdin, imaginatu herri bazkari batera ekarriko dugula Eneko Atxa sukaldatzea, eta nik jungo naizela esango bezeten supermerkatu batera, eta hartuko ditu dela plastiko barruan sartuta dauden 20 letxuga zaporerik gabea, eta esan hori Eneko, egin aldezuna. Eta esatezu, baina ekarriko dira zuen jende ona, eta badakagu gaitasuna, eta nik ezagik jendeak dakaren kontzientzia, nik badakit, egunen batean jungo balimana saio batea eta izan nahiko banuke kabroia eta oso gaiztua, izan naitekela eta egin nezakela desastre bat. Desastre bat, deskomunala, hortikan aurrean nintzakela plazara berriz ere joango. Baina oso modu kontzientea. Kontu da hori, kontzientzia hori uki behazula ona, ondo egiteko. Gauza asko jarriko nintuzke mio badakit ezin ditu bada jarri. Nire kontzientziak ez diala jugutzen edo plazan ez dutela egokila ikusten. Baina dakago ardura, nik uste, adierazten dana eta esaten dana, baina askoz ere gehiago.
kontua da, beti esatela bertsolariak diela hain onak, gai oso txar batekin, zehose pasabolea egiteko kapaza direla. Eta jendea iritsi ditekera horrekin konformatzea. Eta gaia txarra bada, gai jartzailea kontziente da gaia txarra dela. Espero dut ezetz. Espero dut kontzientez izatea gaia jartzen duen momentuan txarra dela. Egia da, nik entzun izan ditudala elkarrizketak eta ikusi izan ditudala gai jartzaile batzuen komentarioak oso mingarri egiten zaizkitenak, igual saio batera jun eta elkarrizketak, ez genuen egitura asko prestatu eta, azkar ibili ginen, da, errespetu falta bat, egiz, nori bentsat, lan hau serioa hartzen dut, eta ez zait iruditzen serioa hartu behar ez danik. Eta norbait entzuten jun ginen, eta prestatu genuen pixko da gaiak, edo egitura, eta egitura ez genuen ondo egin, eta egitura da taberna bateko menua bezala. Lehenengo platera pantxineta ekarri, bigarrena, sopa, hirugarrena, entremesak, ez? Bazkariak orden bat daka, saio batek ere bai. Nola balogatuko zenuke bertsolaritzan egindako ibilbidea, hau komentatu dugun guztia kontuan hartuta. Gaur-gaurkoz, ikusitan ere azkeneko urtetan ez da egize arrazoiengatik oso plaza gutxi egiten ari naizela, baina egon da garai bat plaza asko egin ditudala, esango nuke ere igual plaza gehiegi egin ditudala, eta nik uste ekilibrio hori bilatuko banuke, o bilatuko bagenduke behintzat, askoz ere asebeteagoa nintzake eta jendea, eta bertsolariak. Ni egindako lanarekin oso gustora, urteak aurrera jona oso kontziente egindako guztiarekin, badakit zer ez dutan egin, orain nire azkeneko saioetan bertsolari beti saiora holtzara igo aurretik, beti esatet gaur lanera etorri gera, lan egingo dugu, eta ondo pasatuko dugu, mio lanera etorri gera, txorrakeririk ez dago, txorrabaik ez dago, bere garaian bai jartzen ditu legoa txorrakeriak ikuskizunaren alde, baina egontzan momentu baten erabaki nuna ez ikuskizuna bertso onak egiten dute, bertsolariak gustora baldin badaude bertsotan egin dutelako ikuskizuna dago, eta ez naiz hasiko hemen txorakeriak egiten, ez da antzerki bat, ez da musika kontzertu bat, hau bertso saioa da, eta bertsoa bertsotara gatoz. Eta saioa zenide bertsolaritza polita iruditzen zen, bere seriotasunak eta askotan seriotasun hori zaila mantentzen. Bai, eta umorea oso gauza serioa da. Eta umorea ez da txorakeri bat, eta nik egin dezaket gai oso serioa umorez jarri, eta umore trataeran eman. Baina, jarri izan dira eta jarri izan ditut, orain damutzen aizen gai asko, ze txorakeri jarri edo nekin, zen nahi duen. Gaia jarri, txorakeri bat esan, jendeak parregin, eta orain bertsoak egin aldezuna. Ez da, gauzak ez dira horrela, begon nila orain konstiente naiz, laulakorik ez dut modu konstientan egingo bintzat, eta lortu egin lasai nago, eta asko eman dit lortatik. Seriotasuna ere umorea da, ez? Nik uste gauza guztiak serio egin behar direla. Gauza serioak eta humorezko gauzak ere serio egin behar direla. Serio definituz, gauza kontzienteki egin behar direla, oso garri aukita zer nahi dezun lortu momentu bakoitzien gauza bakoitzarekin, eta azkenen lehen jarritako konparazio hortara, ni lehenengo entremesak jartzen balin baitut ez dakiz zer behi lortu nahi entremes horiekin, eta gero jarriko balin baitu babarrunak badaki zer nahi gaitik jarritzea ditudan babarrunak, izan behar dudena kontziente, gero igual ez dut asmatu, baina nire argudioa izango dut, gauza guztiek jarri izanaren argudioa eta horrek lasai, eta batzutan hanka sartuko zuen, baina lakun behar da. Okorrezte bat zago, 2000 urtean, edo 2001 guazen goatzen hono,
baina eskola batean ere irakasle egon zinen, ez? Bai, bueno, orduan ni Bertsozale elkartean ja lanean hasi nintzen, eta, bueno, tokatu zitzaiten igual behin edo behin jutia, ez irakasle naizelako, are gutxio ere, baina, bueno, bazkenen nire inkonsientzia horrekin, baina bersoarekiko enamoratutan egon horrekin, nik uste nun banintzela bertan egongo zen ikasle horiei, nire pasillo hori azaltzeko. Eta, bueno, behin edo behin egin izan nun hori, baina, bueno, gaur egunean badaude bersoariak eta irakasleak, berso irakasleak, irakasle direla eta asko zorobetu ingutela ni baino. Ni azken hori, bersoaren pasilloa dakat, bersoak asko gustatzen zait, enamoratuta nauka momentu askotan, baina irakasle izateko ez naiz egin konstiente. Lemoan bideo batzu deskargatzen egola zenere telebista kanal badakat programazioakin eta hasiko behar bertso saioak botatzen eta alako batez oihartzungo saio bat zuzinen aurkezle eta gustatu zitzaidala eta unai zaizu aurkezle bezala eta bai eta gustatu zitzaidala. Koste naiz, gaina saio hori da errespetua handia sortzen duen saio bat, gaina beti fetxa igualetan da, eta gabon ostean, bakan pisua, bueno, horre, bazait, 7-8 urte uste segida egin nituela, eta ja, bueno, saio horretan, bueno, jendeak ez da konturatuko eta jendeak ez du ikusiko, baina oso plaza gutxi dira 8 bersolarikoak eta 8 bersolari antolatzea oso zaila da, eta nik bere garaian, eta hor dazkat dena gordeta, minon egitura, 8 bersoaren egitura egitea ez da bat errexea, nik nire sistema bilatu nun, nire modua bilatu nun, nire taulak egiten ditu, nire taulak koloreekin, eta oraindik ere egiten ditut, eta baki gai jartzaile batzuk ez dutela ikuste dutela bat, ez dutela ulertzen zer dan ez, baina bai, alde horretatik saio horrek asko eman dit 8 bersoaren egiturak ondo orekatzeko, eta nigoatzen saio hortara hasi aurretik deni esaten nila, ez da bersoari bakar bat ere 3 bersoaldi baino gehiago iserita egongo. Eta esan dut, bai erra da, azken hainbeste bersoari egonda, arriskua dago, batzean egotea ia ordu erdi, ordu bete geldi eserita, eta hori ikusi izan dut tamalez. Batzuk egin izan dutela, eta hori ezin da egin, hori da etxean gaizki egindako lana. Azken da egitura ondo egituratu ezkero, ikasten den gauza bat, baina, bai, rekordo honak gara jartzen dik. Abitako esperientzia oso ikasketa moduan balio dizkizula, ez? Bai, esperientzia azken hori da. Esperientzian dela ikasi eta probatu, eta hanka sartu, eta esan dezun Oiartzungo kasuan, ez? Nik Oiartzungo, esango nizuke egin ditudan saio guztietatik, saio bakoitzetik 2 gai ointxe bertan esango nizkizula. Dazkazulako horren beste buelta eman dituzu, igual momentu honetan eukiezak... Berdutzen zabizu. Bai, esan nizun, ni zerrela gai batzuk buruan bueltaka eta nago zai plaza egoki bat gai hori eukitzeko. Eta horren godia bueltaka, tokatu arte. Hori ez da izango nogo berrante sentsazio oso ekegina, ez? Ez, baina, ala da, ez dago nire. Berkelaritza alde batea urtzeta, badakazu enpresa bat, ez? Bai, enpresa bat badakat, bai. Zerrena, Bueno, 2 enpresa dazkat, ez da gizarta zaizean, bersolaritzaren enpresa edo beste enpresa zaizea? kontatu biak ez denboa eman asoko irakurtzeko eta... Bueno, bi enpresa esan da, ematen du enpresario naizela eta naiz enpresario bat, 2 proiektu dazkat, 2 proiektu horietatik bizitzen alegintzen naiz, eta biak dira nire 2 pasioak, bata da bersolaritza eta bestea da arrauna. Arrauna. Eta
Eta, bueno, arraunarena da, arraunin da nire proiektua, eta hor egiten dutena da, jendeari eskaini bai traineruan eta bai kanoatan, zure etxe ondoan dagoen ibai honetatik barrena ibiltzeko aukera, eta hori, nire pasillo hori, bai arraunarekiko eta ibaiarekiko, esplikatzen egoten ez. Nola burukotu zitzaizun alako bai sortzea, enpresa edo antolakuntza esan dezakegu. Urte asko izan naiz arraunlari, eta arrauna da kirol bat denok ezagutzen duguna, denok dugu kolore bat, eta askok egin dugu parranda estropada egunean, baina inork ez daka probatzeko aukera. Eta kezka horretatik esan nik eskainiko eta aukera hori, erosiko traineru txiki bat, eta hasiko naiz jendia traineruan pasiatzen. Eta hortik hasi zen, eta hortik bazkenen pixka gauza gehiago egiten hasi, eta ibaian kanoak kanadiarrak izatuten ontzi batzutan ibiltzen naiz, eta hortik galdera horri erantzunez, ez dakit nire defektoa den edo nire ez da zer dan, baina badakat buruan gauza bat sartzen zaitenean, koste egiten zait burutik kendu eta azten, juten naiz horren bila eta lortu arte, Nik egin behar da, nik ez kendu, ez baztebetu ez, nik egin behar da. Hor egainak esaten zuen esaera bat, gero kontuatu nintzen Einsteinen azala, baina egainak hartu zuen berea, zala hori, inork esan ez zidalako egin nuen. Osa, inork ezin zela esan zuenez egin nuen. Orduan, nahi nola inork ezit esan olako enpresa bat egitea ezin dela egin, egin nindet. Agaunean, ibili zehala esan duzu, eta hori jabe sekulako esperientzia izango zanzu ez. Ia 20 urte arraunaren inguruan, esperientzi pilo bat, leku pilo bat. Bersoarekin alderatuta ere nahiko antzekoa da, zer azken pasillo bat bezala bizi duzu, dedikazio bat eskaintzen diozu, eta bersoarekin alderatuta, hemen batzutan galdu egiten da, bestetan irabazi, banderak esatet, o dominak edo kopak edo lako gauzak, baina beti dago zer ikasia eta beti dago gauza ederra, arrauna gauza ederra da, egia da jendeak nakala oso konotazio oso gogorra dela eta ni harin ez pixka burrukan horrekin ez da kirola arrauna ez da kirol gogor bat, kirol guztiak dira gogorrak modu elitean egiten balin badituzu, baina bai dana da oso kirol konprometitua, azkenen beste lagun talde batekin geratu behar dezulako ordu jakin batean eta horrekarako konpromisua. Eta baina ni bersotan saiotan asko nebilenen tokatu izan zait saio bat bukatu eta bersoari guztik igual horre trago batzuk hartu beharra eta nik etxean nikoa zatik horrengo gunean estropada dakat. Piskat, berso munduan sano bat bertzan eta lortatik ni hartu nun papertxo hori piskat. Nola konpaginatzen zenitun bi gauzak? Ondo, inolako arazo, ez zidaten arazorik sortzen. Azkenen arazo bakarra zen, arraunlari garaian nenbilenen, uda garaian askoz ere gehiago zaindu garra persona, eta saio bat izautitzen balin bandun, horrengo saio osteko tragoa ebitatu egiten nun, edo deskantzatua juten nintzen, ez zan hain zaila konpaginatzen, nik uste jendeak uste duela askoz ere zailagoa dela konpaginatzen, nik ondo konpaginatzen nun, ez nekan problemarik. Arrauna polita da. Bai, oso polita da. Arrauna da gan polita da hori taldean egitezula, lagun artean egiten dezula eta horrek aberazten du pilo bat. Ez dela kirol individual bat, nun hartzen dut bizikleta eta bani joan, baizik geratu bat nahiz azpitan denekin eta itxasora joan, eta egungo diagun onak, egungo diagun txarrak, baina beti geratzen da zerbait barruan gustora sentiarazten zaituna horrengo gunean berriz ere joateko. Eta bai, 20 urte eman baldin baitut arraunean gustora gona izelako izango zen. Eta jarraituko nuke,
eta hori egia da, jarraituko nuke arraunean, baina azkenen bizitzen gauzak erabaki egin behar dira, eta azkenen nire lanak eta nire proiektuak eta bizi egin nahi bali manun, arraun egia guztia zen aukera bakarra, eta tamalez, pena hundiarekin, baina utzi behar izan. Jakineko nuke zentzu izan gaitezken zure eguneroko kezkak zer kentzen dizu loa. Zer kentzen dian loak? Bueno, azkenen bi proiektu hauek eukitzia autonomoa naiz, eta autonomoak ez dakagu ordutegirik, nahiz eta igual bulegora edo lanera jungo beran ordu jakin batean, baina burua bueltaka dabil, eta kezkak bulta dazkazu, eta egunero aizera bankuko numeroa begiratzen, eta bueno, behinztain norbait irakorri nion, azkenen diruak ez dula zoriontasuna ematen, baina egia da diruak lasaitasuna ematen dizula, eta gauzak lasai balin bazaude, beste modu batera egin dezakezula, eta momentu honetan kezkak hortik handi joazkite bai, azkenen proiektu aurrera eraman nahi duzu, eta nahi duzu gauzak ondo egin eta sendotu eta komunio bat tartean lasaiago bizi gauzak hobeto egiteko, eta loa hoxe gentzen dit, loa batipat horrek gentzen dit. Nuke elkarrezketa bukatu nahi jakin gabe badakit eta kasora alako bola magiko dut, baina nola ikusten duzu zure burua hemen urte bazteuta. Orain bezala, nire bi proiektuak, nire bi lanak aurra dihoazela, nahiko nuke plazan egon berriro, nahiko nuke, nago emanaldi pilo bat ditut paperean, emanaldi pilo bat ditut proposatuak, baina, bazkean nire ez dakat denborarik antolatzaileetara joateko, ugaletxetara joateko eskaintzera, eta, eta gai jartzaile ba naiz, ez naizela bertsolari bat ezaguna, nun askoz ere erresago izan dezaken atea irekitzea eta edozein plazatara igotzea, zorgun, baditut horre kamaran saio batzuk egiteko gogua eta egin nahiko nuke. Eta plazara itzuli eta plazan gustora egon, eta ibaian ibili arraunean gozatzen, jendea irakusten, eta hortxe. Nik gauza bat ez dut bukatu hondikan. Nire proiektu bat esan zuen, badakat beste proiektu bat. Hori, einen hau zagitu berden. Beste proiektua da. Kontau. Eta tita baten, ez da kontau gasorik, bersoaren arropa denda batakat, puntutan izeneko arropa denda bat, ez da zenekien. Ez zenekien, babitu. Ekarri zut, oparitxo bat ekarri dizut. Ala, zuzenean. Zuzenean oparitxo bat ekarri dizut. Oparia. Badakit beti oso uniformatuta egiten dituzula itzaldiak, baina bitu, hau da, puntutan da gure nire arropa denda. Eta puntutan daka bertsoa eta euskara oinarri daka diseinu guztiak, eta hau zen egin nuen aurreneko diseinua hon dela 10 urte. Eta hemen ikustuzu bertsoaren egitura bat, eta bukaeran errepikatu egiten dela azkeneko puntua. Orduan, hau da zuretzako ez neurriarekin asmatu duten. Hau da zuretzako opari, jantzi dezadozun, eta gero boltsa bate bai. Maialen Lujanbiok beken sua gai auki dizuenean, kantatzen eta bi begiradak sortzen dutena, babitu. Boltsa bate bai, zure gauza dutzeko. Hementxe, opari. Zuri eskerrik asko. Hori da. Eta jarraitzeko. Agur. Aio.